hau, ez gara soilik kontzertu baten aurkezpenera etorri. Historia baten kapitulu garrantzitsua ospatzera gatoz. Urte luzez, urtzen abestiak gure gaztaroan, ospakizunetan eta oroitzapen kolektiboan hitzatutak geratu dira. Eta belaunaldi berrientzat ere inspirazio iturri izaten jarraitzen dute. Aitorpen hau, urtz taldearen sorreratik bidelagun izan ditudan taldekide guztiri eskaini nahi diet. Kontzertua portuan izateak ilusio berezia egiten didala. Eta hortaz polita izango da, haurtzaroan bizi izandako une horiek berriro ere sentitzea. Benetan hau da musika eskola batek lortu behar duen eredurik nagusia. Maite dut itxasdebekatuen xarma, sirene kantu triste, ene bihotza zauri.